Gerra denporan abiak etortu zinean bombardietan, nire aite dipuntak hortanaz, semea, lagunduz trukoaz, kapasan dure, handik hau segurute. Partidan sartu. Partidan sartzazan. Eta gu duen aite, gurean osabia, onzan jefe de estazion, onzan, Ciudad Jardine, aiten anaka bat. Eta arreka eukizitu zen Ciudad Jardineko txaletatan ezetu, eta alako txalet batera egin zen gu... Biziten. Bai, gerrean zerazlearik eta sartuazte. Ano mintzen, Bilboa. Oso, Bilbora joan zitzien orduan. Bai, gu Bilbora. Eta gu hilaberde turzio zera. Behiikaz, eta gurdiko du, eta kasulako do, plata egado zer, gurdinez, jatordu urunebo bai, entzien osana, abe gurdini minte, jateko, lotzen da neko, bai emite ja, etu nora joan. Bai. Bidean hilteko modu. Claro, fácil. Bale, izan egona bidean hartu behik eta hilaberde turzioz da. Turzioz. Etu nora joan, emete, behikaz.